zentura Berriusainik ez dago, baina egoitza berria duzu, ez da? Berria, Iñaki. Berria, ederra gainera, modernoa esango dugu, ez da? Oso. Zer bultzatu zaituzte egoitza aldatzera? Atxukarro zentroak behar zuen familia hazi eginda? Mugiketa eta aldaketa honekin lortu duguna da, guztiok leku batera etortzea, kampusaren ondora etortzea, hemengo baliabideak aprobetxatu alizatea, eta nolabait etorkizunerako proiektua bermatzea. Denek bat egingo duzu hementxe, indar berrituta, aurrera begira. Hori da. Hala ere, behar gogoratu egin behar dugu. Atxukarrok zer egiten duen, ez da? Hor kartzen duen bezala, Back Center for Neuroscience. Bi hitz importante daude bertan, Atxukarro da nagusiena, eta bida nolabait lehen euskal neurozientzialarian izena jarri nahi izan diogu, eta bigarrenak dira neurozientziak. Neurozientziak ikerketa esparru oso zabala dira. Guk konkretuki lan egiten dugu neurobiologian. Neurobiologia izango litzateke zerebroren biologia aztertu. Burmuina, ezagutu nahi duzu. Hori da, hemen honen hurbil daukagun organo hori dugu ikergai, eta beronen ezagutzen ahalik eta sakonen joan. Guk, zure eskutik, eraikin berria ezagutuko dugu. Mesedez? Nola ikertzen da, hor barruan, hemen barruan dugun hardware hori? Lehendabizi, pertsona oso trebatuak ditugu, eta bestalde, ekipo oso bereziak behar ditugu. Hemen goi mailako teknologia erabiliko duzula, ez da? Hori da. Azken belaunaldiko teknologiak oso garestiak direna, baina ezinbestekoak punta-puntako ikerketa garatu alizatiko. Ze ikerketa lerro dituzuen, ze gaixotasunetan jartzen duzue fokua? Gure lana hasten da askoz arinago. Zerebroa, naiz eta honen hurbil izan danok, oso ezaguna da. Orduan, lehenengo, zehatzen ari garena da, zerebroa ondo funtzionatzen duenean, ulertu. Eta gero, gaixotasunen ereduak hartu, eta orduan zer gertatzen zaion ikusi, eta alderaketa hori eginez, eraman gure ikerketa, oinarrizko ikerketatik, ikerketa translazionalera. Hau da, klinikaren ondoan dagoen ikerketara. Hori da. Esan barruen, ezagutuz, sendatu, ez? Hori da zuen goiburua. Hori da gure leloa, bai. Buruan duzuena. Bai. Bueno, gozen katxarroak ezagutzera esan barren, baina behar da sarratu egin gozena. Ez. Maitek ere esaten ditugu katxarroak ere. Nola, gorain? Behidu, hau da zeluen analizirako daukagun gela. Aurrera. Ia nor dagoen anean. Apa! Kaixo, Andoni! Apa, kaixo! Egunon! Zumalderaino! Bai, sartu. Zumalderaino! Bueno, Iñaki, Andoni urtasun da... Eskularroan dituzu. Kenduko eta jarriko beste behar. Jarriko duzu. Zer pagaditzera? Nik zelulak banatzen ari ditut. Zelulak banatzen? Bai. Bereizten? Guztion hizkuntzan, segiten dugu zerebroaren zati bat hartu, birrindu eta bertatik zelulak atera. Ez dakigu zein zelula, demagun neuronak daudela eta glia zelulak direla. Makinak egiten duena tutu batetik pasarazi. Hortxe, tutu hori. Eta hemen izango genuke esan duzun koktel hori. Gormuñeko zelulen koktela. Bertan daude hainbat zelula ezberdin, eta ikertzaileek egin dutena da, zelula horietatik batzuk aztertu. Ikertu, zenbatu, baina horrek zertarako balio dizuzuri. Esklerosi multiplea ikertzeko garaian. Kasu honetan, monozito populazio bakoitzak ezaugarri bereziak ditu, eta guk aztertzen dugu populazio desberdin horietan, esklerosi multiplea lotuta dauden genoiek ze parte hartzea duten, eta ze espresio maila duten, ze desberdintasun dauden. Eta orduan jakin dezakegu, ze populaziok azaltzen dituen esklerosi multipletutako genak, eta hor terapiak eta garatzen saiatu. Bide asko zabaltzen ditu, ezta? Bai, oso gauza mantxoa da, baina hortan. Ederki, segi lanean, eskerrik asko jendone. Ni esker. Goazen, Jaime. Ea, ondoan zer egiten ari diren. Si. Kaixo. Hola, Laura. Hola. Kaixo, Laura. Zer moduz? Muy ondo. Zer da, hau?
Bueno, hau da, mikroskopio bat. Honek adierazten Bai, mikroskopio bat, hori da. baina hortik atzerakoa ezagik. Mikroskopionek daukan berezitasuna da superles resoluzioa egiten duela, hau da, laginera oso hurbil joaten dela. Eta horrek ahalbideratzen du, hori ikusi nahi duguna hurbiletik egitea. Eta funtzionatzen du? Bai, funtzionatzen du. Funtzionatzen duen galdetzen dizut zeren haulen Zamudion zegoen. Eta orain hemen instalatu duzu, ezta? Bai, alaxe da. Nola izan da leku aldatzea? Zaila? Bai, nahiko zaila. Ez hasieran uste genuen bezain konplikatua, baina kostatu da, bai. Honako hau zelula biziekin lan egiteko kanpai bat da. Temperatura eta CO2a kontrolatzeko aukera ematen du. Laginak hemen jartzen dira. Mikroskopio honetan objektiboak behealdean daude. Okularretatik ikus dezakegu gure esperimentua ondo irten den. Hau da, markaketarik egon den ala ez. Hau berriz, mikroskopioaren softwarea da. Live sakatuta, laginean gertatzen ari dena zuzenean ikus dezakezu. Hainbat teknika daude, baina supererresoluzioa lortzeko sistema hau, ested edo deflexio bidezkoa erabiltzen duen mikroskopio bakarra da gure inguruan. Mota honetako gailuak oso auskorrak dira. Lerrokatutako lenteak dituzte, bide jakinak jarraitzen dituzten laserrak, jatorrizko kutxetan garraiatu behar dira, eta fabrikatzaileak berak egitea komeni da. Bidean zerbait hautsiko balitz oso garesti aterako litzateke. Objektiboen lenteak esaterako eskuz leuntzen dira, eta horiek konpontzeak diru eta denbora asko eskatuko luke. Gaur desmontatu egingo dute, kutxatan sartu eta kamioi batek Leioako egoitza berrira eramango ditu. Gehien bat laserrak dauden kutxak transportean asko ez mugitzea, zeren deslainatzen da asko, eta lehen esan dudan bezala fibra guztiak eta kableak transportean inork ez zapaldu eta purtsa. Eta gero mikroskopioa beti dauka optikak, objektiboak, okularrak eta horiek ez zikintzea eta ez deslainatzea beda. Zeren gero montatzerakoan errezagoa da guretzat gutxi deslainatu bada edo asko deslainatu bada lan handia daukagu berriro martxan jartzeko. Kaixo, Esti, egunon. Kaixo, Esti. Ezaguna da, zura aurpegia, Teknopolisen irten zina. Bai, ja, atera naiz lehenago, bai. Ez da, bigarren aldiz. Zer da, hau bai ez dudala identifikatu. Bueno, lehengoaren antzekoa da mikroskopio bat ere. Hau ere mikroskopioa. Baina, kasu honetan beste teknologia bat erabiltzen du laginak ikusteko. Oda, bi fotoien mikroskopio bat, ahalbideratzen duena da laginaren barruan argia hobeto sartzen eta sakonago. Horren abantaila da, bizirik dauden egunan edo animalietan irudiak ateratzakegula, ez? Fluoreszentzako irudiak. Eta zenioen, eta menzu lanean harrapatu zaitugu, sakonago sartzen dela gainera. Bai. Lagin lodiagoekin edo lan egiteko aukera ematen duela, ez da? Hemen ikusten dugu. Adibide bezala ikusi daiteke, ez da, sagu baten garuna ikusi daiteke sagua bizirik dagoenean, ez? Eta hemen ikusi dezakegu, lehenago konfokal mikroskopia bakarrik azalean geli daitekela, ez da? Eta honekin zer ikertzen duzu, zuk? Gu bereziki egiten duguna da, sagu hauek Alzheimer gaixotasunaren modeloak dira.
Bueno, Jaime, eskerrik asko, zuen etxe berria erakusteagatik. Mila esker zuei, plazer bat izan da, zuei gure egoitza eta gure ekipoak erakustea. Eta ikusten da hemen lanean ari zaretela guztuta. Bai, gure belarri. Eskerrik asko, Jaime. Ondo segi. Berdin, agur.